Ongi etorri adiskide maiteok Eneagramara, 9 punta dituen giza arketipoen izarrera. Bardoak zioen moduan, mundua agertoki bada, eta gu guztiok aktoreak baino ez. Aktorea da, gure gaurko gonbidatua, 11 maskara jantzi izandakoa. Etakidea izan da, eta etakide baten anaia, homosexuala eta heterosexuala, erizaina eta deabrua. Erdiaroko zaldun lerdena, Obabako biztanle, Arraldeko turkiar eta Ondarroan detektibe. Ezer baino lehen, aktore handia. Baina ze maskara eskutatzen du gure gonbidatuak maskara hoen guztien azpian, oaintxe deskubritzera goaz Eneagramaren laguntzaz. Gaur, Eneagraman, Eneko Sagardoi. Bueno, Eneko, mila esker, eskerrik asko, mila esker, gure gonbidapena onartzeagatik, badakit eta oso lanbetuta zaudela, eta badakit ere, hori ez dela oso ohikoa zure lanbidean, ez? Ez da inerraza lan bat, eta gero beste bat, lotzea, eta gero beste bat, eta zure kasuan ala da, topera zabiltza, privilegiatu horietako batzara. Bai. Esan daiteke, ziurrenik, handia eta gero etorri zela bultzada handia, ez da? Jon Garañok eta Aitor Arregik orain dela, 2017an, okeraz banago, zuzendutako pelikula horri esker, beste gauza askoren artean Goya saria eskuratu zenuen, pelikula horrengatik, eta horrek eman zizun esan bezala, bultzada. Hori ere ez da inoikoa, ez badaude aktoreak sari hori jasota, gero galdu egiten direnak pixka bat bidean, baina zuk hor jarraitzen duzu, ez? Eta gogora ekarri nahi nizun gaura, Goya saria jaso zenuen gaura, konta dezazun pixka bat, zer sentitzen duen batek, orduan 23-24 urte zenituen, ez? Hor, Madrileko auditorio handi bat, zineko jendea zinguratuta, glamour hori, posture hori ere bai, eta batean nork bere izena entzuten du, altxatu egin behar da, joan behar duzu agertokira, eta gainera hitzaldi bat eman, ez? Nola gogoratzen duzu hori, nola bizi izan zenuen? Oroitzapen hona daukat, egia esan. Egia da, momentu horretan, ni behintzat den bilen industria ezagutzen dena oso handia iruditzen zitzaidan, gero hori izan da igual aldaketarik handiena, ez? Dena txikitu dela zentzu honean. Baina egia da egun hori oso unkigarria izan zen, bagento zen ere baia pelikularen arrakasta edo bide luze batetik, orduan ez da espero genuen zerbait, ziur, baina seinale asko izan genituen aurretik, ez? Orduan, egia da, antsitateak jota bizi izan nuela ere bai, ez dut gogoratzen oso ondo zer gertatu zen egun horretan, baina bai gogoan daukat, maitasun handia, ospakizun handia, eta privilegioaren sentsazioa egia esan gerora etorri zitzaidan. Momentuan bazen oso lanean sartuta geunden, oso sarien zirkuitu horretan, baina gerora, ez, nik uste dut urteak pasatuala, beldurra ere baretu zait, ikusi dudalako ere, esan dituzun maskara horiek jantzteko aukera izan dudala handikon ere bai. Orduan, ikusi dudanean hori gainera, hori ez dela oso ohikoa, bai, privilegio ikaragarria, ez, bizi izanaren sentsazio hori badaukat. Dena den, han bota zenuen espitxa, ez zegoen oso prestatua, ez? Impresioa daukat. Prestatua zegoen, bai? Oso. Bai, orduan, hemen konfirmatzen da aktore ona zarela. Hori da. Zer ematen du hori, improvisatu zenuela, oso espontaneo atera zitzaizun. Zigur, zer improvisatu nuela, ez? Baina egia da oso ondo pentsatu nuela, bazelako zerbait, privilegioen artean sari bat jasotzeak daukana da, nire ustez, daukazula aukera minutu terdiz, industriako lana eman diezazuken jende guztiak, zu ikusteko aukera. Eta zu ikusteko aukera danean da, zu. Bestela ikuste zaituzte, zure lanekin eta zure papel guztiekin, ez? Baina nik banekien minutu terdi horretan, evidentemente lehenengo nahia zen eskerrak ematean maite nuen jendeari, baina gero bazegoen ere bai nahi kontziente bat, nor nahi zen eta ze balio azpimarratzea gustatzen zaidan erakusteko desio hori, ez? Pelikularekin zer ikusia zeukatenak, evidentemente. Orduan, bai, ondo prestatuta, segia da, olako momentu bat, ez dakizu noiz gertatuko den berriro, orduan nik nahi nuen guzti esatea nahi nuen, eta bai, noski. Oraindik are atzerago botata, jakin nahiko nuke noiztik edo nondik edo nola datorkizun antzerkiarekiko edo antzezpenarekiko bokazio, edo ez dakit pasio ere esan dezakegun, oso txikitatik dator, oso bapateko maitemina izan zen. Egia da, etxean nik antzerki asko egiten nituela nahiarekin, 5-6 urte genituela, estenografia prestatu, sarrerak prestatu, musika jarri, guzti hori, de hecho, aurreko guzti hori prestakuntza lan hori izugarri gustatzen zitzaidan.
eta jolas moduan hartzen genuen gure ikastolan Durangon bazegoen antzerki proiektu bat, derrigorra zen antzerki egitea, eta hor txotxerekin Jose Martin Urrutia irakaslearekin ibili nintzen, gero Durangoko karrik antzerki taldera pasatu, eta ez dakit, nik beti esaten dut apur bat modu naturalean izan zela. Ezkinen bereziki antzerki zaleak etxean, akordatzen naiz, Mikel Martínez, Patxo Telleria, nahiko impactu izan zela haiek euskeraz antzesten ikustea, oso gaztean nintzela, ez? Baina nituenik erreferenteak, ezkinen Bilbora etortzen antzerkiak ikustera adibidez, Durangotik. Orduan ez da zerbait ere sentitzen dudan asko sustatu didatenik. Egia da etxean bai, euskera eta euskal kultura oso presente izan ditugula beti, baina ez da bereziki izan antzerkira bideratuta, gehiago pianoa eta olako gauzak. Amaia Zubiria, olako gauzak. Baina, bai, ondo pasatzen nuen espazio bazen, eta hor segitu nahi nuen. Oinarrian ikuste hori dagoela. Etzen un pentsatzen etorkizuneko zure ofizioa izango zenik, edo fantasiaren bat egongo zen hortik? Ere ez, osea, de hecho, akordatzen naiz, batxirra nengoela, batxirra bukatzen eta zer egingo, eta igual arte dramatikoa nintzen ausartu, baina baneukan hor zerbait, antzerkian segitzen duen. Eta lagun bati galdetu nuen, Goenkalen zebilena, zu Goenkaleko kastinena zelan da, hori. Non apuntatu behar da. Bai, badaitu telefono honetara, badaitu nuen telefono generalista batera seguramente, etebera, eta nesan zidaten, bihar bukatzen dira kastinak etorri. Eta joan nintzen, eta amaitu nuen turkiarraren papela egiten, ez? Eta hortik gero egia da, bakateatu zirela lanpila bat, eta serio formatzeko gogo bat ere bai. Orduan, bide paraleloa izan zen ikusentzunezko komunikazio ikastea, lan egitea, eta antzerkian formakuntza, ez? Karrera bukatu ote zenuen, bai? Bai, bukatu nuen. Ez dugu esango nola? Bukatu nuen, titulua juna izatera, ez dauka titulua, ez dut jaso, baina horregongo da. Baina bai, karreraren ikasko zordiot, Mondragonen ikasi nuen, eta hor bai egin nintzen oso sale, zinema sale, ez? Andres Ostinekin, Aitor Zubero Goitiarekin, Eneko Bidegainekin, oso inspiratuta eta oso medioen atzean zegoen hizkuntza, narratiba, referenteak, guzti hori egia esan maitasun handiakin gogoratzen dut. Bai. Eta hortik pasioa, esan bezala, eta pasio horrek toki askotara eraman zaitu, ez? Egin duzu telebistan hasi zinen, Goenkale telesail mitiko horretan, zinemara berehala, antzokira ere eraman zaitu, antzerkian asko aritu zara, baina baita ere aritu zara hizkuntza askotan, ez? 3 hizkuntzatan gutxienez, nik dakidala, euskaraz hasi, eta euskarazko paper batengatik Goya saria eskuratu, gazteleraz ere hainbat lan importante, hoien artean Patria telesailan rol importantea izan zenuen, eta berriki nazioarteko blockbuster telesail batean, ezta? Those About to Die, deitzen den erromatarren garaiko telesail horretan. Hor inglesez egin duzu lan, Roland Emmerichen agindupean, eta eta Anthony Hopkins lankide izan duzula, ezta? Begira jartzen zara, badakit gaztea zarela, baina, baduzu, nora begiratu, ez? Atzera begiratzen duzu eta aluzinatu egiten duzu, edo ez daukazu astirik, atzera begiratzeko ere? Bai, nik uste dut, barrukoeneko txikiak edo alusinatzen duela pila bat, hori seguru, ez? Eta Italiara lehenengoz joan nintzenean, eta Hollywoodeko aktoreekin, eta ekipoarekin lanean ibili nintzenean, alusinatzen nuen aste askotan, baina egia da nik uste dut gero eta gehiago kontaktuan egon miresten edo misteriotsu diren mundu handi hoiekin kontaktuan jartzezaren momentuan dena desinflatzen da. Zentzu baten desinflatzen da. Ikusten duzu egunero lana berdina dela, zure esfortzua oso antzekoa dela leku guztietan, eta gero apur bat izena bizena jartzen dizkiozu, ez, mundu honi. Eta orduan, liura galtzen du, zentzu baten, baina niri behintzat, bai ofizioan eta bai bizitzan egoteko modula saiago bat ematen dit. Zerbait galtzen egotearen sentsazio hori baretu egiten da. Ze arazoaz eta esaten duzu, bai, gustatzen zait, ze divertigarria, flipatzenago, baina hau gabe ere bizi naiteke edo, hobe esan da igual, hau gabe ere berdin sentitu dezaket aktore moduan azten abilela edo asebeteta sentitu naitekela artistikoki, ez? Noski hori sentitzeko, sortik aragarria izan dut, ez? Baina egia da hori piztu didala beste mota bateko grina edo ambizio bat beharrean. Beste fazeta bat, kontrakoa gutxitan ikusten da, batean aktore lanetan sartzen den zuzendari bat adibidez, baina asko dira antzezpenetik zuzendaritzara pasatzen direnak. Eta zuk ere, salto hori eman duzu, kamara atzean jarri zara, idatzi eta zuzendu egin duzu film labur bat, ezta? Betiko gaua izenekoa.
Zeman dizu esperientzia horrek, edo zeren bila sartu zara rol berri horretan? Nik uste dut amestekotan lehenago amestu nuela, zuzendari izate aktore baino. Uste dut. Bazegoelako lehen aipatu dudan prestakuntza momentu hori antzerkitxoetan, non batzen ziren gauza asko, batzen zen atretzoa, batzen zen musika, batzen zen, bazegoen batasun bat sortzeko nahi bat, ez? Eta uste dut hori aktoretik ere egin daitekeela, baina zuzendaritzak beste elkarrizketa batzuetan presente goteko aukeren baten ditzula, ez? Eta ez dakit oso modu naturalean pretentzio hori gabe bapatean sentitu nuen aktore moduan daukadan presioa eta nire buruari jartzen diodan presioa. Ze bapatean zuzendari izaterakoan eneukan aurrekaririk, jendeak ez zeukan aurrekaririk niz egiteko gai oten nintzen, ez zuzendari moduan. Orduan horrek bai, eman zidan azkenean, askatasun bat, eta gero ni uste du salbatu nagoena asko izan da kuriosidadea beti, edo zertan. Oso ume beldurtia izan naiz, heldu beldurti ere bai, eta nik hor beti terapian asko errepikatu izan didaten esaldi bada, begiratu kuriosidadez, ez, beldurrari eta kostatzen zaizun horri, eta hortik nik uste dut ere bai, asko disfrutatu nuela rodajea eta gelditu naiz gehiago egiteko gogoekin. Hori izan behar nizun, hau lehenengo mugarria izango dela, gehiago ere etorriko direla. Bai, espero dut, nik nahi dut, eta gero ondo inguratuta sentitzen naiz ere bai, ziurren nahi aktoren moduan egin dituen kontaktu guztiengatik, baina laburra hau altxatzeko 2-3 urteko lana izan da, ez, finantzaketa lortzea, eta nahi genuen moduan egitea. Lehenengo labur bat izateko, oso modu nasailean egin dugu lan ere bai, hori egia da. Aktore lanaren beste aurpegi bat, fama, esan daiteke, ez? Ospea, kaletik joatea, eta, bueno, errekonozitua izatea. Zuk ere baduzu horretatik, nik inoiz topo egin dugu kaletik, eta... Arraintxoren bat jaten ere egon izan gara. Dana ez da kontatu behar, momentuz, baina esan nahi nuena da, askotan ibiltzen zarela, pixka gorrala jarrita, eta aurrekoak agian, ez? Diskretuki pasatu nahian, zelan dara mazu hori, esan zu beldurra, gizon beldurtia zarela, beldurra ematen dizu jendeak? Ez dit beldurrik ematen, bai ere egiten dit deserosotasuna. Gero eta gutxiago. Gero egia dara bai egiten ditudan lanek hemen son handia daukatela, Euskal Herrian denok ezagutzen dugu elkar, aktore bat eta nik egin ditudan lanekin, normala da, ez? Baina egia da gero ez dudala bereziki masentzako lanik egin, orain dauza bautu da, igual bere garaian Patria agian, pelikularen batek agian despuntatu dezake, baina normalean oso publiko konkretu bat heltze zaio nire lana, ez? Oso publiko errespetu osoa, eta oso jende jatorra. Baina bai egia da, nik begiradekin arazo hori badaukat, ez? Edo deserosotasun hori bai sortzen zaiz, nire movida da, esan nahi dut ez dit inork eskatzen, ez? Baina bai sentitzen dut ze pentsatuko dute, edo orain horrela banago, edo gaurren naiz irten ez dakin nola jantzi, eta beldurroiek izan nituen, ez? Bere garaian. Beste personai bat ere antzestu behar zenuela, ez da? Bai, edo zer esperoko dute espektatiben movida, ez? Eta gero, oinarrian bestearen lekuan etengabe jartze hori, ez? Modu toksikoan, zen nire lana ere hori bada, baina kasu honetan modu toksikoan zen, ez? Egia da azkenengo urtetan asko zere lasaiago nabilela zentzu horretan, baina igartzen dut, Italian bizi zen naizen pasan ia urte osoan, edo Madrilen bizi naizen ia urte erdian, asko zere lasaiago ibiltzen naiz kaletik. Bilbo baino beto, zentzu horretan. Bilbo baino beto, zentzu horretan, bai, beste zentzu ia guztietan, ez, horregatik bizi naiz Bilbon alduen guztietan, baina bai, hor, ez dut ulertzen oso ondo beste lagun batzuk, oso famatua diren aktore batzuk, nola moldatzen diren sentitzeko ari direla beren bizitzen beste zertan pentsatu. Bai, niri zaila egingo litzaidak uste dut. Orduan, fama dosi honekin pozik zaude, ez duzu gehiago nahi. Nik inora. Niretzat beti esaten dut. Halko banu izan, Gollum egiten duen aktore horren papela, erremetarin egin nuena. Hori izan behar nizun, bai. Horre zin inorke luke esango zu zinenik, ez da? Ez, eta gero ere badagoela zerbait, gu fizikoarekin jokatzen dugu orduan. Eskutatuko banindute pertsonaiek, bazken batean nina izen hori fizikoki nola aldatzen noan, modu batetera bigarren plano batean geldituko litzateke, ez? Orduan, bai, fizikoak eta ematen duzun esaldi famatu horrek, zuk ematen duzun horrek asko baldintzatzen du gure lana, eta lana aukerak, orduan, zentzu baten ere, ez du nire burua zigortzen, normala da ere pentsatzea zer ikusiko duten bestek kanpotik. Baina, ojala maskara handiagoa izango balitzez? Bai, zentzu batean, ni maskaren oso aldekoa naiz gainera, eta
Bai, ojala, babestuko banindute pertsonaiek, nik haiek bezain beste. Bueno, Goya sarietara itzuli nahi dut, aipatu duzun zure anaia dela eta, ze horra joan zinen zure anaia bizkiarekin, bai? Eta hor lehenengo aldiz ikusi nuen, zuk jakin izan nuen nik, zuk bizkia zenuela, eta bapatean zure izena esan, eta zu altxatu zinen, eta bera geratu zen eserita. Baina hori ala izan zen benetan, edo aldatu zen dituzten paperak, zu geratu zinen eserita, eta bera. Ez, hombre, nizan nintzen. Berari laster gertatuko zaio, ziur nago, bera zineko izlea da. Hori esan behar nizun, bera ere zinemara dedikatzen da, produkzioaren alorrean. Zer nolako harremana daukazu ez? Bizkien arteko harremanak batzutan oso korapilatsuak izaten dira, komplikatuak, komplejoak, gainera zuek biok ofizio berean ari zarete, bakoitza alde batean, eta baina somatu duzu lehiakortasun berririk honetara dedikatzen zaretenetik, edo... Kontrakoa, oso harreman hona euki dugu beti. Egia da, bera lehen dedikatzen zen beste gauza batera, gauza serio korbata duen eta edifizio altuagoetara. Hori utzi zuenean, eta zinean sartu zenean, zegoen pos handi batez, ordura arte existitzen ziren gure arteko elkarrizketa oso sakonak, arteari buruz, antzerkiari buruz, zinemari buruz, berazalea izan delako beti. Baina orain da beste leku batetik, ez? Egia da zieran ez pena, baina bai kontzientzia pixka jarri behar duzula, ze bestela elkarrizketa guztiak horretara murrizten dira, baina nik esango nukea berazgarria dela biontzat, eta ni gainera oso harro nago nira nahi ez? Osea, Madrilen ezagutzen dudan ekoizle bakoitzak, aktore bakoitza berarekin lan egiten duenak, hitzonak baino ez ditu berarentzat. Orduan, sentitzen dute elkarrasko elikatzen garela, berak ekoizle leku arantzatsu horretatik gainera, aktore lana eta aktore bizitza ondo ezagutzen duela, baina ezagutzen du privilegio dun bat, ez? Ondela hilabete batzuk berriro irten dira inkestak, eta dira, 92 aktoretatik, ez dira 12.000 eurotatik pasatzen urtean, gure lan honetara bakarrik dedikatuz, ez? Orduan, berak ikusi du zatitxo bat, realitatearen oso zatitxiki bat, baina, bueno, bai, uste du divertigarria dela ere bai bizitza honetan konpartituko dugunaren sentsazio hau ere bai. Ze ondo, horretan ere sorte duena zara. Bai. Bueno, azken galderatxo bat, ze kostatzen zaizu gehiago? Elkarrizketei erantzutea, olako elkarrizketetan parte hartzea, edo abioiez bidaiatzea? Ze badakit eta hauetako batekin arazoak izan dituzula. Abioiz bidaiatzea, inungo du. Zelan dara mazu hori? Oso ondo. Orain bai? Oin oso arrotuta, baina... Orain esango banizuenga, eneko, guazen Hawaira. Ez da inungo arazori. Bai, basatuz? Bai. Bueno, galetuko dugu produkzioan, aber... Bai, eskatu. Nik uste dut ETV badaukala Hawaira linea zuzen bat gainera. Bai. Pastillak beti dara matzan direkin, partxe moduan, ez dut hartu. Uste dut lehenengo galden hartu nuela pastilla erdi, baina gero ja ez dut ezer hartu. Bueno, hori asko da. Oso ondo, baina erraminta asko gin junitzelako. Baina bai ez. Baina 2 urtetara arte doen nuen inoiz egaz egin. Eta, bueno, zegoen hor, pertsona klaustrofobiko eta agorafobiko izan naiz iaia beti boladaka, baina oso, orduan abioia bazen, bueno, batez ere oso modu bistakoan eta fisikoan muga batez. Beste paisaia batzuk ikusteko, bidaiatzeko, lagunekin joateko, lan egiteko. Bai, karo, lanerako, nazioarteko karrera hori garatu nahi baduzu, edo garatzeko aukera baldin badago behintzat. Bai, baina nuen horregatik egin esan abioia hartu nuen, eta hartzen ibili nintzen, eta hortek hilabete batzutara heldu zitzaidan Estatu Batuetako produkzioaren eskari hau ez. Bueno, zain zeuden, ez da? Bai, seinaleak. Bueno, orain konfesio txiki bat egingo izut. Ez gara bakarrik egon elkarrizketa honetan, hor banbalina artean, gure jakintxua eukidugu. Adi jarraitu duena gure solasaldi hau, eta zure eneatipuari buruz zerbait esateko gogoa daukana. Beraz, ondo iruditzen bazaizu, ongi etorria emango diogu Jokin Amestoi gure jakintxoari. Eneko, hemen daukagu Jokin Amestoi, eneagraman aditua, edo hori dio berak behintzat. Kaixo, Jokin. Kaixo, Eneko, poste naizu ezagutzeaz. Berdin. Guk aspalditik. Katixa. Bai, gu aspaldiko lagun minak. Ez ditugu sekretu guztiak kontatuko orain. Eneko, adi entzuten aritu naiz, eta uste dut badakidala zein eneatiporekin egiten duzun bat, baina bada ez bada eta ziurtatzeko galdera pare bat prestatu ditut. Arreta zentzun mesedez. Eneko, ospe handiko zine zuzendari batek bere hurrengo pelikulan aktore moduan parte hartzeko proposamena egin dizu. Gidoia irakurri duzu. Ez zaizu gustatu.
Hiru aukera. A. Ederki ordaintzen dute ordea. Proiektu handia da, proiektzioa emango dit. Bai, onartuko dut. Hori, A. B. Zuzendari honekin lan egiteko desiatzen ari nintzen ordea. Eta gainera, nire pertsonaia ez dago hain gaizki. Distira egin dezaket nire antzezpenarekin. Bai, onartuko dut. Eta C. Zuzendari honen pelikula batean partatzeko gogondia dudan arren, hau ez da nik nahi eta behar dudan proiektua. Pen handiz, baina ez esango diot bere proposamenari. Dilema. Claro, Joaquin, baina eske da segun ere bain izegoeratan nagoen, ez? Baina... Lehen da biziko impultsoa, zein izan da? Lehen da biziko impultsoa izan da B. B. Beraz, Baiezkoa. Baietz. Eta aterako diot, egingo dut zerbait nirera ekarri eta apur bat divertitzeko eta zeu zer txukuna egite saiatzeko. Ez dakit hori zuk ere espero zenuen, hain aditua izanik, bere personalidadean. Bai, sartzen da. Bai, nik buruan eukan horrekin bat datorre. Vale. Bada ezpada, ziurtatzeko. Vale. Beste bigarren galdera bat. Antzerki zuzendari batek bere hurrengo obran aktore moduan partartzeko proposamena egin dizu. Gidoi erakurri duzu. Asko gustatu zaizu. Hiru aukera. A. Proiektu txikia da ordea, eta gainera nire pertsonaia ez da protagonista. Paso. Ez esango diot. B. Antzerki zuzendari hori ezaguna ez izan arren, nire pertsonaia zoragarria iruditu zait. Bai, gustora hartuko dut parte proiektu horretan. Eta C. Proiektua nire interesekoa izan arren, nazioarteko pelikula batean lan egitea proposatu didate, garai berean, eta nire lehentasuna zinea da, une honetan. Beraz, I'm sorry! Jolin! Bai. Oso muturrera eramandako dilema. Eske hiru aukerak egin izan ditut bizitza errealean. Hirurak egin ditut. Momentuaren arabera, ez? Momentuaren arabera ere, bai. Baina irtete zaidana da, orain aukeratu ditudan proiektuen gatik, B esatea. B berriro ere, zein zen B, gogoraraziko Bai, gogoratuko dugu, antzerki zuzendari hori ezaguna ez izan arren, nire pertsonaia zoragarria iruditu zait, beraz, bai, gustora hartuko dut parte proiektu horretan. Bueno, koherentea da aurreko galderarekin. Ados, eta ulertzen dut askotan bizitzan nahi duguna baino, ahal duguna egiten dugula. Hori da. Baina, alata guzez ere, oso argi daukagu dagoeneko. Eneko, adi, tentu zentzun, izan ere, hirugarren enetipoarekin bat egiten duten pertsona horietako taldean sartuko zaitugu. Bai, eta nolakoak dira pertsona hauek? Hori da. Nolakoak dira hirugarren enetipoarekin bat egiten duten pertsonak? Besteen oniritzia bere izaten dute balio dutela sentitzeko. Bueno, hori aktore guztiei buruz, esan daiteke. Bai, Lander Rotablak esate zuen moduan, los actores tenemos mucho ego y poca autoestima. Horregatik, esfortzu handia egiten dute euren irudia indartzeko. Kanpotik ikusita, beraingan konfiantza dutela dirudi, baina benetan seguru sentitzeko, beste pertsonen babesea behar izaten dute. Txaloak, kritika honak. Enea tipo honetako pertsonak euren lanetan trebeak izaten saiatzen dira. Modu horretara besten mirespena lor baitezakete. Arrakasta lortzeko nahi horrekordea badu bere itzala. Sarritan porrotaren beldurra handia izaten dutelako. Pentsatut porroak, esan bizendula. Hori ere bai, ansiedadea baretzeko. Vale. Porrotaren beldurra, ez dakite imaginatzen dut, izan duzula. Arekin bizizarela. Tengabe, eske badiru dizabiltzala egiten aktorearen definizio bat. Eta ez da, hirugarren eneatipoko guztiek ezaugarriak dituzte. Esku zabalak eta irekiak dirudite, baina ez da inerraza pertsona hauek ondo ezagutzea, euren alderik intimoena asko babesten baitute. Bueno. Zen beste, Ez dakit. Baina orokorrean... Oraingoz. Nahiko ados, bai. Zenbait kasutan, zailtasunak izaten dituzte euren benetako nahiak eta beharrak identifikatzeko. Kanpora proiektatzen duten irudiarekin talka egiten badute batez ere. Arrakasta lortzen duten kasuetan ere, utxik senti daitezke barrutik, zaila izaten delako eurentzat lortutakoarekin pozik egotea. Guztizadoz. Bai, hori galdetu behar genizun. Guztizadoz. Zaila egite zaizu? Pozik sentitzea, bai. Oso pesaua naiz. Nire buruarekin eta bestekin, hori ere egia da. Bai, autoexigentea, totala. Eta zure lorpenak ospatzen aldituzu. Bai. Egia da ez dutela iten ospakizun
ikaragarririk, baina nik uste dut hor badagoelako beti beldur hori, esateren, bai, orain ospatzen ari naiz, baina mendik hilabete batzutara ez dakiz gertatuko da, ez? Baina egia da azken urtean, hilabetean? Ez, baina azken aldian, bai ari naizela denbora hartzen ospatzeko. Bez da gauza da, ospakizun hori sinisten duten ala ez. Baina ospatzeko, sozialki ospatzeko... ez? Performatiboa da, eta azkenean egi bihurtuko da. Hori da. Nik proiektatzen dut. Bai. Bestalde, 3. eneatupeko pertsonak magnetismo handikoak izaten dira, eta zailtasunen aurrean ez dira errazkik hiltzen. Erronkak gustatzen zaizkie, eta taldean lan egiten dutenean, gainontzeko kideak motibatzeko gaitasuna izaten dute. Hori guk ere esan dezakegu, ala dela, ona etorri delako, eta bere karisma eta magnetismo guztiarekin. Hori bestek esan dezatela, bai, nik hemen komentariorik ez. Eneko, beti erronka berrien bila dabilen horietako altzara. Bai. Duda barik. Hau sartu nahi zona etortzera lehenengo programara, parkatu esatea. Hauneko arrisku espada. Bada, eta eskertzen dizugu. Baina bai, gustatzen zait, bestela asko aspertzen naiz. Orduan nahiago arriskuan sentitu, oso seguru sentitzea baino. Ados, beraz, orokorrean, identifikatuta sentitu altzara 3. eneatipoko pertsonen ezaugarri hauekin. Benetan jakin nahi duena da, ea, berak uste duen bezain aditua den edo ez? Zure oniritzia behar du. Oso aditua zara, eta oso bat egiten dut esan duzun guztiarekin. Beraz, zure egoa ondo puztu dugu, bai? Eta orain utziko idazu azken galdera bat egiten edo... Egia esan ez didazu ezer berririk esan. Claro. Baina tira, bai, pozik noa. Zeo zer gehiago esan nahi diozu? Ez, horrekin nahikoa oraingoz. Ba, eskerrik asko, Jokin. Bai, parkatu. Ea ba. Gogoan izan, izaera eta jokaera ez direla gauza bera. Hori da, bere jakinduria pilula hemen bota nahi duena. Ez, uste dut markatuko nahuela hurrengo hilabetetara. Izaera eta jokaera ez dira gauza bera. Zuek ere adi entzun, tentu zentzun, gogoan izan. Mila esker gomendioa batik. Mila esker, Jokin. Eneko amaitzera goaz, baina azken galderatxo bat, hemen atera da etorkizunaren kontua, ez? Nola begiratzen diozun etorkizunari. Beldurrez, esan duzulen, baina orain ikusi dugu ez dela ala, erronkak gustuko dituzula. Bai. Zer erronka daukazu zain, zer gustatuko loitzaizuke zule ibilera hauetan topatzea? Zer gauza asko egin dituzu ja? Gauza pila bat, bai, baina nik uste dut horrela... Claro, esan alko nituzke, orain prest ditudanak eta gertatuko direnak. Superondo geratu, bai. Baina ez, esango dut bat ez dagoena, baina bai asko gustatuko litzaiakena, dala antzerki obra bat idatzi eta zuzentzea. Asko gustatuko litzaiak. Uste dut, hortik zetorrela txikitako gauza hori, esen horren beste igual zine zuzendari izatearena, baizik eta antzerki zuzendari, edo, bueno, antzerkian talde batekin lan egitea, ez? Eta hori asko gustatuko litzaiak, eta denbora hartzen, saiatzen abil hori ere garatzeko, baina gauza asko datoz, baina hori izugarri. Eta atzerrira berriro lanera joate ere, bai. Ja, berdin zait ingelesez, edo ez ingelesez, baina atzerrian oso ondo pasatu dut, eta beste herrialde pila bateko jendea ezagutu dut, haiekin lan egiten. Erasmus bat egiten dut, 30 urterekin, 29 urterekin, orduan hori errepikatuko nuke, fijo. Nik ere errepikatuko nuke nire Erasmusa. Bueno, eta azkenik, ze iruditu zaizu eneagramaren movida hau? Zoragarria, eneagraman, osea, enetipoa entzutea, ez da erreza. Ez da erreza, ze nik daukat gauza bat, naizela, nahiko eszeptikoa, osea, seinaleekin, eneagrama, de hecho, Madrilen egon ginean antzerki egiten, konpainia osoa joan zen, eneagrama egiten duen tipo gauza, hau egiten duen pertsona baten gana, eta bizan ginen eskinera joan. Ez gure Jokin amestoi, bezain jakintxua, eta ditua baina noski? zure ikasle izango zen, seguro. Eta nien nintzen joan, eta ez da nintzela joan ez dudalako sinisten, ez? Da, uste dut, hainbeste sinisten dut, nahiago dudala eszeptikoaren maskara jarri, eta esan, esto sinisten, orduan enoa. Se esaten didaten gauza guztia, bestela oso serio hartuko dut, orduan, orain, zuk esandako guztiarekin, noa ondo, baina apur bat lur jota ere bai, Hombre, eske da autokontzientzia ikaragarri bat hartzea, eta hori ez dakit ze puntutara inoan ona. Baina, bueno, jazta, esan didazu eta jazta, honekin no. Batzutan deserosoa da zure burua ispiluan ikustea. Bai, eta hori anaia biki badauka dela. Beitu, zuretzako gora bada. Bestiontzako, imaginatu, pause izan da dena, eneko, mila esker bihotzez, eta gure ikusentzulei,
zer esan, nork bere baitan begiratzen duela hoberen, baina hemen, eneagramaren laguntzaz, eneko hori buruz, pixkatxo bat jakiteko nahia izan dugu. Gogoratu, 9 eneatipo, munduan egoteko 9 modu. Hurrengo, eneatipor arte. Eneagrama podcasta begirak ekoitzi du EITB Mediarentzat. Guau plataforman edo zure gustuko agregatzailean jarraitu gaitzakezu eta arpidetu.